Kaixo, gaur Node-RTko nodo berriak ikusiko ditu. Raspberry Pi-tikan kanpora gailuak kontrolatzeko GPIO nodoak eta alarmak bidaltzeko email nodoak. Goazen aurrera. GPIO nodoak Raspberryko input eta outputak kontrolatzeko nodoak izango dira. GPIO-in nodoa Raspberryaren GPIOak irakurtzeko nodoa da. Raspberry Pi GPIO-in. Kasu honetan, gure IOM 2040 gatewayak etengailu bat ekartzen du ariketak eginean izateko. Etengailu horren irakurketa Raspberry Pi GPIO-in nodoaren bitartez egingo du. GPIO-in nodoaren konfigurazioan eskeman ze GPIO zenbaki irakurri behar dugun begiratu beharko dugu. Gure kasuan GPIO 12an konektatuta daukagu etengailua. Gogoratu, deboz denbora 250 milisegundu jartzea. Gure IOM 2040ak etengailu hau dauka GPIO bezala. Goazen. Lehenengo GPIO-in pina hartu eta 12. GPIOa dela esan, eta deboz denbora 250 milisegundan jarriko dugu. Debug nodo bat jarri ezkero, etengailua zapaltzen dugun bakoitzean, 1, 2, 3, 1, 0, 1, 0, 1, 0. Mezuak dauzkagula ikusiko dugu. Berdin egin dezakegu GPIO out nodoekin. Raspberry Piaren irteerak kontrolatuko ditugu. Kasu honetan, gure Raspberry Pian LED bat jarrita daukagu GPIO 6an. GPIO out nodoaren konfigurazioan, eskeman 6 GPIO zenbakitan daukagun LEDa esan behar diogu, GPIO 6. Goazen aurrera. Irtera GPIO batean, 6. pinean LEDa daukagula esango diogu. Kasu honetan, etengailua LEDari konektatu azkero, eta deploy egin ezkero, etengailua martxan jartzen den bakoitzean, LEDa martxan jarriko zaigu. Etengailua itzaltzen den bakoitzean, LEDa itzali egingo zaigu. Goazen ba. Voila!
Hirugarren ariketa honetan, IOM 2040ko etengailua sakatzean, IOM 2040an dagoen LEDaz gain, urrunean piztuko den dashboard bateko LEDa sortuko dugu. Noderreten. IOM 2040ko etengailua zenbat aldiz sakatu den adieraziko digun grafika bat ere izango dugu. IOM 2040ko etengailua 10 aldiz pizten denean, 10 aldiz, aspirina@oteitza.lp.eus elbidera alerta email bat bidali beharko dugu. Goazen bat kontatzera, pin hau 10 aldiz noiz sakatuko dugu. Pin honen mezuak ikusiaz gero, payload. Sakatzen dugunean bat mezua eta askatzen dugunean, berriz, askatzen dugunean 0 mezua bidaltzen duela konturatuko gara. Gogoratu, counterrak, mezu kontatzaileak, mezuak soilik kontatzen dituela. Eta guk bat mezua dijoanean, sakatua, bakarrik kontatzea nahi dugu. 0a ez kontatzea nahi genuke. Beraz, funtzio honetan, only on messages, if MMSG payload berdin bata den kasuan return message. Mezua bidali. 0 den kasuan ez du ezer egiten eta ez du mezurik bidaliko. Goazen ba, hori egia den ikustera. Kasu honetan, bat den kasuan mezua bidaltzen du, eta 0 den kasuan ez du mezurik bidaltzen. Oso ongi. Aurrera ba. Funtzio honetatik kontatzailera bialdu ezkeo, kontatzaileak gogoratu MSG count kian zenbat aldiz kontatu den esango digula. Ikusi dezagun, ala den. Mezu guztia ikusiko dugu, eta bat, bi, 3 aldiz sakatuko dut, ikusi dugu count bi eta count 3. Kontatzaileak MSG count atalean kontatzen du. Oain beraz, MSG count atala, MSG payloadera pasako dugu. Ta honek, irteran, MSG payloadean zenbat aldiz sakatu den esan beharko liguke. Behin sakatuta, 2 aldiz sakatuta, 3 aldiz sakatuta, 4 aldiz sakatuta. Oso ongi. Oazen ba, sakaketa hauek grafikatzera. Grafikoan, denboran eta malguki moduan sakaketak nola kontatzen goazen ikus dezakegu. Orain, 10 aldiz baino gehiago sakatzen denean, ikusteaz aparte, alarma bat sortuko du. Lehenengo alarm flag aldagai bat sortzen dugu. Alarma bandera. Eta false deitzen diogu. Alarma aktibatuta dagoela jakiteko. Eta kontaketa aldagai bat sortzen dugu baita ere. Bar, the variable, kontaketa berdin MSG payload. Eta MSG payloadean datorren kontaketa aldagaian gordetzen dugu.
baldin kontaketa 10 baino handiagoa bada, eta aurretik alarma aktibatu gabe baldin bazegoen, lehenengo alarma aktibatu. Gero msg.alarm kian bat balioa jarri, eta mezua bidali. Aldiz, kontaketa 10 baino txikiago baldin bada, eta alarma aktibatua baldin badago, alarm flag desaktibatu, msg alarm 0 jarri eta mezua bidali. Beraz, 10 baino gehiago kontatzen duen momentuan, msg.alarm bat mezua bidaliko du funtzio honek hurrengo funtzioa. Eta funtzio honetan, mail email bat sortuko du. Email nodoa lehenengo instalatu egin behar da. Manage paletera etorri, install mail nodoa aurkitu eta dagoenekoz instalatu da daukandik instalatu. Behin instalatzen dugunean, mail nodoak msg payloadian idazten duguna bidaliko du email bezala. Eta msg topikean idazten duguna bidaliko du subject bezala. Alegia, mezua sortzeko garaian, funtzioan, baldin eta msg alarm true bada, alegia, mezuak 10 baino gehiago mezu honek alarma bidali baldin badio, mezuan idatzi mesedez makina 10 aldiz baino gehiagotan martxan. Eta topikean idatzi makinaren alarma. Eta mezua bidali. Da. Deploy eta emailera sartuko. Emailean garrantzitsua emaila zeri bidali nahi diogun jarri behar du. Eta gure Gmaileko emailaren erabiltzailea, kasu honetan nik nire burua bialduko diot emaila, eta pasaitza. Bai? Hemen mezu osoan emaila bidali dena da ez, ikusiko dugu. Goazen ba, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, eta 11 kontatzen duenean, email bat bidali digu gure emailera. Soinu entzun dezu ez? Hortxe emaila. Gure IOM 2040ko leda hemen dashboardean ikusi nahi izan ez gero, konfigurazioan install LED UI hemen daukagu, Node-RED contrib UI LED instalatuta daukagu
martxa bezala ikusi dugu, false gorria eta true beltza. Kasu honetan, ledean number 0 denean gorria eta number bat denean berdea. Gogoratu, hemen daukagun happy honek 0ak eta batak bidaltzen dituela, true eta false beharrean, eta ledanen irakurketa horren arabera jarri behar dugu. Beti. Deploy. Bat eta 0, bat eta 0. Hago zen noderredeko dashboardean. Leda nola dagoen ikustera. Nik hemen leda berdea ikusten baldin badet, piztuta dagoela, esan nahi du. Bai? Honi izkeo email nodoa pixkat ikusi dezue, baina gogoratu email nodoa erabiltzeko garaian, nik aurretik indadakat, Google kontua aplikazio ez seguruak erabiltzeko baimendu behar dela. Beraz, sartu esteka hontan, accounts Google, My Accounts Google Less Secure Apps, eta aktibatu. Emailak bidaltzeko noderredek baimena izan desan. Emaila sortzeko funtzioa eta email bat bidaltzen duen adibidea. Eskerrik asko, bendakazue erantzuna, eta Classroomen jarriko dizkizuet funtzioak ere.